Kaixo eta ongi etorriak, magazinera gaur asteazkena da, urriak 26 eta gaurko elkarrizketan Marta Diez Napal sortzen elkarteko koordinatzailearekin egonen gara, hain zuzen ere joan den astean Larragan egon zirelako, herri horretan egon ziren, bertako familiekin eta behatokikoekin batera, eredua han ere irekitzea eskatzen. Gainera, horretaz aparte eta horrekin lotua noski, Gil Sebiaronekin egon ziren guzti honetaz solasteko eta kontu guzti hauek argituko dizkigu gaur Martak. Horrez aparte, parlamentuan ere ibili gara 2023ko aurrekontuen inguruan Geroa Baieko eta Bilduko kideei galdezka. Baina has gaitezen hori dena baino lehen betiko dukiekin. Hasteko efemerideak. Urriaren 26 zen 1873an. Londresen, nazioarteko futbol elkarteetako delegatuek lehen bilera egin zuten. Hemendik sortuko da FIFA, Federación Internacional de Asociaciones de Fútbol. Eta 1878ko urriaren 26an, Alfonso XIIaren aurkako atentatua gertatu zen Madrileko kale nagusian. Juan Oliva Moncasi, anarkistak 3 alditan egin zion tiro erregeari, zaldi gainera igotzera zioanean, ez zuen minik egiterik lortu. Eta 1936an, Espainiako Gerra Zibilean, Kartagenako portuan Espainiako Bankuaren 515 tona urre kargatu zituzten Sesberako bidean. Eta 2002ko urriaren 26an, Errusiar indar bereziek Moskuko Dubrovka antzokia asaltatu zuten. Ea zer dagoen aste honetako agenda kulturalean. Gaur asteazkenean, musika sortzeko eta nahasteko aplikazioak ikastaroa, 8:30. Ipuin kontaketa Basoko misterioak udazkenean 6etan izanen da Maitane Perezen eskutik. Eta Larruazalaren periferiaz araindi Silvia Federiciren liburuaren aurkezpena Katakraken arratsaldeko 7:00. Bihar hortzegunean, zuaitzek dena dakite Virgine Albira ipuin kontalariarekin Atarrabeako kultur etxean 6:00. Eta fascismoaren aurka borrokan Clara Zetkin, Katakrak, liburuaren aurkezpena arratsaldeko 7:30 Karrikirin izanen da. Hortziralean Miruka Mishibai ipuin kontalaria egongo da Orkoiengo gizarte texeko liburutegian arratsaldeko 7:00. Sarrera doakoa da. Eta futbolistok, zuaitz Gurrutxagaren bakarrizketa Antsoaingo antzokian 7:30. Larun batean, Lorategian Teatro Paraiso, Atarrabeako kulturretxean 6:30 antzerkia. Igandean, bihar taldearen eskutik Klikla Birzikla txontxongiloen ikuskizuna Uharteko kulturretxean arratsaldeko 8:30. Eta baita ere, Altsasu antzezlana Atarrabeako kulturretxean Hiruherriren partetik 7:30. Ea zer dagoen gaurko egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen azalean lerroburu handi batean, errenta bermatuak eta erteek Nafarroako pobrezia tasa geldiarazi dute. Gizarte ezkutuak 23,6ko hazkundea saiestu zuen pobreziaren intentsitatean 2020an. Udalerrika zizurrek ditu 100korik txikienak eta koreiak handienak. Argazkian Marisol Artikak Nire bularreko minbizia eta zurea 19 galderetan liburua erakusten du. Eta izenburuan bere hitzak minbizia diagnostikatzea gaztea zarenean gogorragoa da. Berri gehiagotan, gobernuak Los Arcoseko zirkuituaren salmenta ikusten du irteera bakartzat. Volkswagenek 387 milioi euro jasoko ditu autoelektrikoaren proiektuetarako. Metaleko 36.000 langilek 4,8ko soldata igoera izango dute 2022an eta Ales Besko ur hornidura esako maila baxuagatik arriskuan dago. Eta Diario de Navarran, gobernuak bikoiztu egin du Volkswagenen laguntza autoelektrikoaren proiektua atxikitzen saiatzeko. Landabengo elektrifikazioa multinazionalaren erantzunaren arabekoa izango da. Argazkian ikasleak atzo diploma jasotzen eta izenburuan, UNEDek urrezko esteiak prestatzen ditu. Berri gehiagotan, Erribera eta Lizarraldea iparraldeko pobreziaren bikoitza. Sodenak, bertze berri batean,
eta zenek ez zuten akordiorik lortu maskarei irteera emateko. Gara egunkariko leborroburu handi batean, ofizialtasunerako atea zabalik pilotan eta surfean, gainerakoentzat itxita. Kirolaren lege berriak federazioa autonomikoek nazioarteko esparruan duten parte hartzea jasotzen du, kasu gutxi batzuetan, eta gainerakoak Espainiako federazioetan integratzea ezartzen du. Argazkian, bertzalde, emakume bat burumakur, militar baten alboan eta izenburuan, 8 lagun hil ditu Israelek Nablusen eta bat Ramalan. Berri gehiagotan, EAJak Eider Mendoza aurkeztu du Maialen Iriarterekin lehiatzeko, eta lakuak gaur egungoa baino 98 milioi euro gutxiago aurrekontua aurkeztu du. Berri egunkarian, Euskal Selekzioa pilotan eta surfean nazioartean lehiatzeko bidea ireki dute. EAJak eta PSOEk baldintza batzuk adostu dituzte autonomia erkidegoetako federazioak ofizialki aritu ahal izateko. Euskal Herrian oraingoz bi kirolek betetzen dituzte hitzartutako baldintzak. Argazkian, haize errota handi batzuk eta izenburuan, haize errotak instalatzeko 43 eskari daude Euskal Herrian. Orain, 1520 megabatio daude instalatuta, 44 parke eolikotan eta proiektu berri denak eraikiz gero potentzia bikoiztuko liteke. Nafarroan 39 parke daude eta bertze 30 eraikitzeko asmoa. Berri gehiagotan, Modou Feyeren hitzak, Espainiak ez dio eman ez justiziarik, ez ordainik elat diren familiari. Baitere, Rishi Sunak Erresuma Batuko lehen ministroak adierazi du trusen hutsegiteak konponduko dituela. Horrez gain, Celso Amorim, Brasilgo atzerri eta defentsa ministro ohiaren hitzak Lula egokitu egiten da, izugarrizko ahalmena du entzuteko. Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuak 14.000 milioi euroren langa gainditu du lehen aldiz, eta akordio egin dute Nafarroko metalgintzan eta greba deialdiari eutsi diote Bizkaian. Euskal Herria irratian berriz, Xanti Quiroga Herrigorako kidearen hitzak, poza da euskarari eta ekoizlei egin nahi diogun ekarpena, benetakoa dela ikustea. Astearte honetan aurkeztu dute Txantrean Herrigoraren kanpaina berria, dagoeneko ekimena martxan jarri zenetik, 1.615.000 euroko ekarpena egin diete euskarari eta ekoizlei. Bertze berri batean, administrazio auzitegiak bertan behera utzi du euskarak Antsoaingo lanpostu guztietan puntuatzea. Azkenik, Joseba Arbaiza Sanduzelaitarraren hitzak, aukera egingarri bakarra biribilgunea lurperatzea da. Gaurko eta biharko eguraldia. Goizean goiz, hodeiak ugaritu egingo dira berriro gaur, eta gainerako orduetan, zerua tarteka hodeitsu egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Baliteke han-hemenka zaparrada batzuk botatzea. Temperatura maksimoak gradu pare bat jaitsiko dira, baina giroak aurreko egunetako ildo beretik jarraituko du, batez ere Kantauri isurialdean. Hego-haizea ibiliko da, ez atzo bezain zakar, baina oraindik bolada oso gogor batzuekin mendi inguruetan. Hortzegunean temperatura berriz ere igoko da. Kostaldeko temperatura minimoak 20 gradu ingurukoak izango dira eta Kantauri isurialde osoan maksimoak 30 graduren bueltan garatuko dira. Zerua hodeitsu egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin, baina ateri eutsiko dio oro har. Egunaren amaieran garbitzera egingo du. Hego-haizea bizi-bizi ibiliko da, bolada gogor batzuekin bereziki haizeguneetan. Itzineko batean hemen egontzen hain zuzen ere, Agurne Gaubeka eta berarekin, egin genuen euskararen inguruko kontuen errepaso bat, asteburu honi begira. Eta horra aipatu zen hain zuzen ere joan den astean egon zirela Larraganan D eredua aldarrikatzen, hango San Miguel Institutuan okerrezpanago. Eta bertan egon ziren sortzeneko kideak, egon ziren behatokiko kideak eta hainbat familia. Gaurkoan, hain zuzen ere, Marta Diez Napalekin gaude, sortzeneko koordinatzailearekin, Larragako D ereduaren aldarrikapen
horretaz zertxoet gehiago jakiteko. Arratsaldeon, Marta. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Lehenik eta behin, Larragakoan sartu baino lehen, galdetu nahi dizut sortzenen inguruan, kaso egongo direlako ikusleak ni bezalakoak ez genuela ezagutzen zer den plataforma, zer den ekimen hau. Beraz, konta iguzu pixkat laburrean, zer da sortzen? Sortzen da D ereduko eskola publikoen guraso elkarteen federazioa, ez? Eta horren baitan, D ereduaren alde egiten dugu, publikotasunaren alde egiten dugu, eta, hainbat mailetan gabiltza elkarlanean, beste eragile batzuekin, hezkuntzaren inguru eta euskararen inguru dabiltzan eragileekin, eta nola ez, hezkuntza departamentuarekin ere. Eta baditu urte batzuk gainera uste dut, 2000-tik edo lehenagotik dago. Hori da, horren inguru hasi ginen, nire lankideak eta ni orain dela 4 urte daramatzagu lanean sortzenen, baina sortzenek darama sekulako bidea, eta hor gabiltza, borroka bizian gaur egun. Eta beraz hor koordinatzen dire familia pila bat, eta erranduzu baita ere langileak, irakasleak, denetik ez, zera anitz bat da? Sortzenkideak dira oso anitza da gure familia. Gehien bat elkarlanean ibiltzen gara guraso elkarteekin, baina gero 1000 proiektu daude ere sortzenen barruan, bai zonalde, Nafarroako zonalde erdialdean eta herriberan baita ere, soilik Iruña herrian, eta 1000 proiektutan gabiltza ere gaur egun. Karo, izanen duzuen lan gehiago eremu ez euskalduna deitzen den horretan, edo ez da hola? Edo hain zuzen ere aldrebez? Ez, hemen badugu lan izugarria, hezkuntza departamentuak gaur egun eskaintzen digu lan izugarria, baina bai gabiltzala errigorarekin batera adibidez agerraldia dela eta zonalde diskriminatuan edo agertzonaldean proiektu berezi bat antolatzen dugu, jolasteka, beraiekin batera. Eta, azken finean da, zonalde Nafarroako erdialde eta herriberako aurrentzako aisialdia euskeraz bermatzea. Beraz, eremu diskriminatuan egon zarete ere bai, ganden asteartean, okerrezpanago 18an, Larragan bildu zineten, gurasoak 12 familia okerrezpanago bildu zineten sortzenekoak, behatokikoak. Zer da aldarrikatu zenutena bertan? Aldarrikatzen duguna da familia hauen eskubidea, beraien seme-alabak D ereduan edo euskaraz ikastea aukeratu dute, eskubidea dute, eta gurekin kontaktuan jartzen direnean, azaltzen digutena da, beraien gogoa da, beraien Larragako eskola publikoan beraien seme-alabak euskaraz ikastea, eta gu ara hurbiltzen gara, hezkuntza eskubideen behatokiarekin, agurnerekin batera, eta beraiekin bilera bat izaten dugu, lehenengo pausoak azaltzen dizkigute, eta horra azaltzen digute ekainatik hezkuntza departamentura bideratu dituzte eskariak, 12 familia horiek, D eredua beraien eskolan Larragan ezartzeko, eta oraindik erantzunik ez dutela izan, hurrengo pausoak ez dakitela nondik nora joko dituzten, eta bai agurne eta gure laguntzarekin pixkat antolatu egiten gara, eta bai baloratzen dugu hori ikustarazi egin behar dela, ez? Lehenik eta behin 12 familia horien hautua ikustarazi egin behar dela, ez da edonolako zenbakia. Ez litzateke zenbakirik egon beharko, hautu hori egiteko, edo eskubide hori egiteko, baina, zonalde diskriminatuan dagoen heinean, 8 baino gehiago izan behar dira. 8 familia, 8 haur? 8 haur, baino gehiago, eta hauek 12 dira. Orduan, horren baitan aritzen gara, familia prest daude, ilusionatuta daude, eta aldi berean ere beste egunean Larragan geundela eskolan egin genuela prentsaurrea, aita batek esaten zian, ez du zentzurik, hemendik 100 metrotara bizi naiz. Eta ez baldin badut aukera nire alaba eskola honetara eramateko, eta faiara joan beharra daukat.
haur txiki batekin. Orduan, bueno, Eta faia zegoen handik 20 minutu dela kotxe, zorako 20-25 minututara. 1 metro beharrean, Hori kotxe da. hartu, 20 minutu. Baita ere gainera badituen arriskuekin eta, bueno, ez gara hortan gehiegi sartuko, baina horren edut beti ere kotxeak hartzea baditu arriskua, kotxe hartzea ez da desiragarria bertze ikuspuntu handizetatik eta bar, ez? Hori da. Eta gero beste ikuspuntu bat dago. Gero esaten dugu, eskolak uzten ari direla, herrietako eskolak uzten ari direla. Aukera honekin komunitate osoa aberazten da. Herria, pertsonak, haurrak, eskola, agente guztiak. Hau da, zuzen ere, Agurnek bertzen ere aipatu zen kontu bat. Beti gaude, landa eremuaren despopulazioaren kontuarekin gora eta bera, baina gero aukera bat dagoenen ez dugu betetzen, ez? Hau da, landa eremurako eskatzen ditugu zerbitzuak, hau da, behar dire egon, osasun zentroak, behar dire egon liburutegiak eta behar dire egon, adibidez, hezkuntza dezente bat, eta hezkuntza dezente batean, nolabait ere hizkuntza aniztasuna eta eskubide horiek bermatzeko aukera duzunean, ez da egiten, ez? Eta, hori ere dela bertze argudio bat. Herria bera ederrago egiten duela eta jendea bertan finkatzen dela, zeren, karo, pentsatzen dut bertzenaz, tafaian ikasten duten aurrek, egiten dituzte tafaiako lagunak, egiten dute tafaian sare soziala, eta egiten dute akaso egiten tafaian ere bai bizia, ez? Eta beraz egiten duzuna da, larragatik baioan eramaten ara jendea. Hori da, azkenean politika horrekin egiten dena da, jendea herrian ez geratzea, ez? Horregatik defendatzen dugu ere 12 familia dira, eta 12 horietatik kanpo badaude ere aurretik jada tafaiarako bidea hartu behar izan dutenak. Zen ez dute izan aukerarik eskolan D eredua aukeratzeko, beraien eskolan. Orduan badaude 12 horietatik kanpo familia batzu, semea, alabak helduagoak dituztena, baina aurten, aurrengo kurtsoan, beste bat matrikulatu behar izango dutena, baina tafaiara emango dituztela, beste alaba helduago bat dutelako eta tafaiara doalako. Azken finean, badakit landa eremuarena oso polita geratzen dela, baina goazen benetazko ardura izatera eta egunerokora eramatera. Eta zintzotasun hori eskatzen diogu hezkuntzari, ez? Zuzenean. Bai, familia eta etorriko direnak, zuzen ere. Horren atzetik, ez? Bai. Marta, erran nahi nizun, guk ongi ulertzeko. Eskubidea zabaltzeko eredua badago. Ez da hori eskatzen dena, ez? Eskatzen dena da zabaltzea. Eta kontua da, gaizki ulertu ez baniona Agurneri, kontua da plazoena. Hau da, Nafarroko gobernuko, horregin zen planean, legedian, ez da zehazten zenbat denbora behar den, ez? Baiezkoa emateko. Hau da, erraten da, bai, ongi, behar da eskatu D eredua erekitzeko, eta gero ez da zehazten hor, zenbat ze plazo dagoen erantzuteko, ze plazo dagoen irekitzeko, eta deus, ez? Eta orduen, kontua, berez, kasu konkretu honetan, hortxen dago, ez? Eginda eskaera modu zuzenean, baina kontua da, inork ez duela ziurtatzen, orain noiz erekiko den, ezta? Inork ez digu ziurtatzen, ez dagoelako idatzita, ez? Bizi izan dugu egoera hau, egoera hobeagoan gaude zen Mendigorrian hor zegoen kopurua, ez? 8, 7, 9, hor zeuden aur kopurua, baina gaur egun Larragan betetzen da kopuru hori, 12 familiak eskatuko dute. Jada eskatuta dago, instantzia hori sartuta dago 12 familia horiengatik. Orduan, ikusi behar noruntz jotzen duen hezkuntza departamentuak. Beste egunean bilera bat izan genuen Gil Sevillanorekin, hezkuntza departamentuko zuzendari nagusiarekin. Daukagun beldurra hori delako, inork ez digu ziurtatzen aukera hori izango duten edo ez matrikulazio garaian. Zertara itxaron behar dugu. Mendigorrian bizi izan genuen, azkenengo momentura arte, ez jakintasun hori. Eta, argituko dizuet edo esango dizuet Gil Sevillanok esan zigula bileran, esan ziguna izan zen ez duela arazorik ikusten.
Horrela, Duela arazorik ikusten, zertan? D eredua ezartzeko Larragan, printzipioz ez duela arazorik ikusten. Eskaria prozesu aztertzen ari direla aukera, eskolarekin, aukera dagoen, bere prozesua daramala, baina ez zuela eragozpenik ikusten D eredua ezartzeko. Orduan, pozik atera ginen bilera horretatik. Egia da, esan dizudan bezala, bizi izan dugula beste prozesu bat, orain dela gutxi Mendigorrian, eta horregatik abenduaren 15erako jarri genuen beste bilera bat Hezkuntza Departamentuarekin, aukera emateko, azaldu diezaguten ze momentuan dagoen prozesu hori. Ez dugulako nahi, otsailera edo matrikulazio epea ematen den data horietara iristera ez jakintasunean, ez? Hori, behin, solasean, izena honek, 03 plataforma hori nola dagoen, eta horko buruarekin, hori zaitu etortzen izena, bozera mailarekin, eta berak kontatzen duen beti garrantzitsua dela politikarekin datez solastea. Erratea, bai, baina noiz. Hori da, eta familiak hori eskatzen ziguten zen, berai oso zintzotasunez egin dute prozesua oso ongi, eskaria egin dute, departamentuarekin kontaktuan jarri dira, bai e-mailez, bai deiaz, orduan, luzatzen zaizki, ez? Bai, begiratzen ari gara, bai, aztertzen ari gara, bai, ulertzen dugu epe bat behar dela aztertzeko eta begiratzeko, baina guk ere epeak behar ditugu, eta lasaitasun bat nahi dugu, zen otsailean gure seme-alabak matrikulatu behar ditugu, eta nahi ditugu matrikulatu Larragako eskolan D ereduan. Eta fera da gainera, ez dela sinpleki, ez bada egiten aurten, urrengo urtean. Karo, kontua da, ez baituzu matrikulatzen orain, aurra ja, hasten dira egiten bizi bat, eta faian, eta gero buelta egitea, ez dago, zabera, hau da, lehen, ez? Matrikulatzen albadire D ereduan, bertan Larragan, beti errexago izanen da, ez? Printzipioz gainera, Gil Sevillanok azaldu zigunez, denbora ematen digu, epea badago. Orduan, gogoa baldin badago, ulertzen dugu gogoa baldin badago, eta betetzen dira irizpide guztiak, autua egon beharko da. Honek ekartzen duena, Marta, hori bai, da irakasleak bikoiztu behar direla. Erran edut, aurrekontu ikuspuntu batetik, bai eskatzen du esfortzu bat egitean, kasu honetan Nafarroko gobernuari, ezta? Baina, noski, aurrekontu horiek ere, kontutan izan beharko dituzte aukera irekiak izan beharko direla. Esan nahi dut, pasaden urtean Mendigorrian izan zen, aurten izango da Larraga, hurrengo kurtsoan agian izango dira beste bi herri, ikusi beharko da, eta hori kontutan izan beharko ditu Hezkuntza Departamentuak, ez? Marta, sensazioa duzu pixkanaka ari zaretela hola herri-zerri nola baitere eremu diskriminatu horretan joaten, horrela erraten den bezala bakizu gerran, trintxeraz trintxera aurrera zen bezala? Niri trintxeraz trintxera hori ez da gustatzen, baina bai ari garela pixkanaka proiektu ezberdinen bitartez eremu hori aberazten. Beste gunean, familiekin hitz egiten genuen azkenean ere herrian ere giroa sortzen dela, ez? Hau edatoz, D eredu honekin, giroa itxusi geratuko da herrian, eta ez da bat ere hori, ez dugu aldendu nahi beste eredurik, hau batzera dator, D eredua batzera dator. Ez dugu nahi beste ereduak desagertzea, gurea esartzea eta aukera hori eskaintzea da, ez? Aberastera gatoz. Aberastera, beraz. Gero, bai egia da, halako prozesuak pentsatzen dut, ez da egitez, astiro egin behar diren gauza direla, mantxoak, erran dut, berez urteetako kontua da, ez? Orain, aurroiek, ez da gizadin izango duten, 6, 12 urte bitarten ezakit, hasiko dire eskolan, baina, karo, hor, Larragan bertan, ez dira egongo pentsatzen duten da ondit zerbizua, ondit ere euskaraz egiten dutenak, ez? Beraz, nolabait ere hor euskara normalizatzea, urteetako prozesua da, ez? Eta hortaz kontziente izan behar da. Guztiz, urteetako prozesua da, eta gure gain geratzen dena, adibidez hori lehen komentatzen nizuna, ez? Agerraldia dela eta hezkuntza eremuan edo eskolaz kanpoko jardueretan eragin egiten dugu,
aisialdia euskaraz bermatu, ez? Adibidez, jolasteka hau bermatzen duena da herri bakoitzean herriko haurrak aisialdiko eremu bat izatea non bizi, jolastu eta erlazionatuko dira euskeraz. Hori hasitxo bat da. Eta hortik aurrera beste 1000 hasi jarriko dira euskararen baitan. Agerraldiaren proiektuarekin ni maite mindutan nago. Konta iguzu, hain zuzeren, Marta, galdetu behar nizun orain sortzenen ze bertze proiektutan zaudeten, beraz, konta iguzu, zer da hau erraten zenuen? Hau da 3. urtea, martxan jartzen dela, jolasteka. Rigora gurekin jartzen da kontaktuan agerzonaldean aisiaren inguru eragin nahi duelako. Eta, gu martxan jartzen gara, ez? Gaina ni lotura berezia daukate Herriberarekin, nire gurasoak ni bereziki Herriberakoa naiz, Kaparrosokoa. Eta euskara maite dut aldi berean, orduan, bi gaiak uztartzen dira eta pertsonalki ere oso proiektu polita iruditzen zaitez. Orduan, horren baitan, aisialdia antolatzea, agerzonaldeko hainbat herrietan, ez? Lehenengo urtean egin genuen 9 herritan antolatu genuen, eta aurten jada 16-18 inguru. Osa, hasieratik honaino, 18-19 herrietara luzatu gara, ez? Eta jolastekaren funtzioa da hori, herrian bertan, herriko haurrak, euskarazko aisialdi bat izatea. Jolastekanetan zer egiten da? Euskaraz hitz egin, hori da gure lehentasuna, baina hortik haratago, taldearen arabera, haurren adinaren arabera, eta taldea beraren izaeraren arabera, hainbat jolas, ekintza, ateraldi, guztia sartzen da jolasteka horretan, ez? Eta, hor gabiltza gure egunerokoan hori aberazten, begiraleak lortzen, ez da batere erraza, hemendik deialdi bat egiten dut, zonaldeko gazteei, prest baldin badaude begiraleak izateko, oso proiektu polita da, oso aberatsgarria, eta eremuan ere eragina duena, ez? Aurroiengan, euskararekiko eta eremuan bertan, ez? Marta, iten zait aski ederra, nola azaltzen duzun edo adierazten duzun guzti hau modu aberasgarri batean, ez? Eta pentsatzen dut horrek baduela ikusteko herriberan dagoen soziologiarekin, eremu baztertu horretan duen soziologiarekin, seguraski ere han euskara hala perzibitzen delako, ez? Banatzen duen zerbait, gauza komplikatzera datorren zerbait, ez dakit, ez? Austera datuen zerbait, eta zuek berriz saiatzen zarete transmititzen kontrako, nolabait ere iritzia edo kontrako sentsazio. Argi dago eta proiektu hau bereziki oso irekia da. Horregatik, eskola publikoa, ikastola, D eta A eredua biltzen ditu. Ez soilik D eredua, irekia dago. A eredua minimo batean haurrak euskara ezagutu behar dutelako, bai? Baina zabala izan nahi du irekia eta herriari irekia, horregatik nahi dugu herrian bertan egin, begiralea herrikoa edo ahal dugun hurbilenekoa izatea saiatzen gara, eta familiekin ere guztia antolatzen saiatzen gara, lotura hori lortzeko. Hortik aurrera, jolastekan soilik geratuko gara, ez, pixkat haratago joango gara, eta familiak inplikatuko ditugu. Eta lagundu edo eskainiko zaie aukera beraien artean antolatzeko euskararen inguruko jarduerak edo ekimenak sortzeko, ez? Eta nola ez hitz egin aberastasunetik, hori da euskara, ez? Horrela bizi dut nik euskara eta proiektu guzti hauek. Hortxean ikusten duzunez, sortzenen proiektu guzti horiek Larragan egin duten aldarrikapena, Nafarroa aberasteko, Nafarroa anitzako egiteko eta Nafarroa batzeko, erraten genuen bezala hemen. Marta Diez Napal, sortzeneko koordinatzailea, mil esker handiz, eta ikusiko dugu, ea Larragan datorren urtean badagoen eredua edo ez dagoen eredua.
Kontaktuan egongo gara nahi baduzue. Mila esker handiz. zuei. Eta ikus ditzagun gaurko udaletan, hemen Iruñeko udalean, ze berri dauden. Iruñean hurrengo osoko bilkuran 9,6 milioiko aurrekontua aldatzeko proposamena eztabaidatuko da, batez ere langileen ordainsarietarako eta gastu energetikoaren gehikuntzetarako. Proposamenak 1,1 milioi euroko transferentzia jasotzen du Iruñerriko mankomunitateari hiri garraiorako. Eta aparte, Iruñeko alkateak 3,12 aurren hartutako kalte zerebrala elkarteko presidentea hartu du. Topaketa egun nazionalaren bezperan izango da, udaletxearen aurrealdeak urdinez jantziko baitu, elkarte horrek eta adazenek eskatuta. Eta La Compasión Eskolapioz ikastetxeko DBH-ko 3. eta 4. mailako ikasleek apaindu dute airearen kalitatean neurtzeko kabina, ingurumen sentsibilizazioko proposamen baten barruan. Hungariako eta Poloniako adingabeek lagunduta, kaptadore sarearen garrantziaz, kutsaduraz eta mugikortasun garbiaz lan egiten dute ikasgelan. Eta Iruñeko udaltzaingoak beste salaketa bat jarri dio txaranga bati asteburu honetan, Alde Zaharreko kaleetan baimenik gabe jotzeagatik. Arrazoi beragatik hilabete honetan erregistratzen den 3. zeapena da. Isuna 750 eta 1.500 euro artekoa da. Eta azkenik 200 metro luzeko oinezkoentzako eta bizikletentzako sarbide berri batek lotzen ditu Iruñeko San Jorge auzoa eta Hiltegi Zaharreko parkea. Hiltegi Zaharraren erainspenarekin eta oinezkoentzako pasabidearen eraikuntzarekin batera, Iruña Orkoienekin lotzea ahalbidetu da. Eta bukatzeko, parlamentuan egon gara, errandizugun bezala hasieran, aurrekontuaz galdetzen, 2023ko aurrekontuaren aurreproiektuaz galdetzen Bilduko eta Geroa Baieko legebiltzarkidei, eta horrekin utziko zaituztegu gaurkoz, hauxen, asteazkenean izan duguna hemen magazinean, bihar ere hortzegunean, hemen izanen gaituzue. Bueno, positiboki, eta horregatik alde bozkatuko dugu noski. Gehien bat, 2015an ja hasitako bidetik jarraitzen dutelako. Bai kuantitatiboki, bai kualitatiboki ere, fokoa jartzen da gure ustez garrantzitsuak diren arloetan, eta alde horretatik iruditzen zaigu aurrekontu positiboak direla, Nafarroak momentu honetan, eta momentu zailak dira, eta etengabe oso aldakorrak, behar dituen aurrekontu batzuk direla, aldi berean onartuta ez garela iristen estaltzera, momentu egoera honetan sortzen ari diren behar guztiak eta oraindik espero dugu, falta diren asteetan, ahalik eta behar gehien estaltzen iristera, espero dugu. Hasieratik esan genuen gastu zapaia igotzea ongi dagoela, positiboa dela, baina gero egia da, ongi aztertzen baldin badugu igoera hori zertan datzan, ohartuko garela, gastu zapai hori 450 milioi ingurutan igo baldin bada, erdia Europako funtsei lotutako finantziazioa dela, beraz oso bideratua dago proiektu konkretu batzuei. Eta dozein kasutan, konprometitutako gastua handia da, gastu diskrezionala edo bestelako partidetan igoerak planteatzea eta benetako jauziak ematea planteamendu estrukturalak egiteko hori oso mugatua dagoela, edozein kasutan. Iruditzen zaigu, geuke izan dugun margenarekin Euskal Herria Bildu talde parlamentarioak lortu duela hainbat gauza eta hainbat inbertsio eta hainbat eremu hobetzea.
Alderdi positiboena, alde batetik esan dudan bezala, jarraitzen dela bide honetatik. Nik uste dut garrantzitsua dela, aurrekontuaren erdia baino gehiago joatea osasun bideara, joatea hezkuntza departamentura, giza eskubideen departamentura, hor gutxi gora bera gastuaren 60% joaten da departamentu horietara, gero ere indartzen dira beste politika batzuk, etxebizitza politika adibidez, eta zentzu horretan hori positiboa iruditzen zaigu, nolabait bai bide edo bai arlo kualitatiboan zein kuantitatiboan. Gutxi gora bera kuantitatiboki hitz egiten baldin badugu, gutxi gora bera mantentzen da, aurreko urtetako aurrekontua handiagoa da, baina kontuan hartzen baldin badugu inflazioa, funtzionarien soldaten igoera, estatuari eman behar diogun ekarpena, kriston gorakada eduki duena, gure ustez hori errebisatu behar da, hori guztia kontuan hartuta, inbertsioetarako gutxi gora bera beste urte batzutan geneukana geratzen da. Bueno, nik esango nuke aurreko urteotan emandako jauzi edo jauzitxo batzuk konsolidatu egin direla, esate baterako hizkuntza politikan edo euskara bidearen arloan, helduen euskalduntzean jarri genuen helburuetako bat bazen doakotasunerako bidean urratsak egitea. Eta hori konsolidatu egin da. Alegia, euskaltegi bai publikoak, baina ekimen sozialeko euskaltegietarako ere jasota dagoen finantziazio horretan jauzi handi bat eman genuen iaz eta hori mantendu egiten da, eta horrek albidetuko du, urtengoan ere horretan indar egin dugulako, bide horretan aurrera egitea. Eta urte gutxi batzuen buruan, espero dezagun, helduek, euskaraz ikasi nahi duten helduek, eskubide hori doakoa izatea. Eta uste dute hori ongi dagoela. Bestetik, gabezia handiak ere badaude, baina azpimarratuko nuke, bai osasungintzan, bai eskubide sozialetan, eta bai hezkuntzan, badirela hainbat elementu aurrera egiten dutenak. Basate baterako, 0-3an talde parlamentarioen artean, PSN, geroa bai, Podemos, Izquierda Esquerrak eta EH Bilduren artean aldez aurretik egindako akordioak jasotzen du, 0-3 plataformak eskatzen zuen aldarrikapen nagusia, eta bazen, guk iaz aurrekontu akordioan adostutako homologazioa Nafarroko gobernuko langileekiko, alegia lan baldintzetan urratsak egitea eta 0-3 zikloan kontratazio gehiago egiteko aukera izatea. Eta hori ja aurre proiektuan bertan jasotzen da. Eta era berean, nik azpimarratuko nuke, bereziki krisi honetan ere, gainkostu energetikoak izugarriak izango diren honetan, eta udalek izango dituzten zailtasunen aurrean, jasota agertzen dela aurre proiektutik bertatik, iaz lortutako beste akordio baten emaitza. Eta bada, udalek jasotzen duten finantziazio horretan KPI gehi 2 puntu adostu zela, eta horrek aurten KPI edo IPC hori hain altu egon den neurrian, ia 40 milioiko igoera dagoela udalek jasotzen duten finantziazioan. Eta hori oso importantea da guretzat, azken batean udalek egiten duten politika horrek lotura zuzena, edo eragin zuzena daukalako herritarrek jasotzen dituzten zerbitzuetan. Zer hobetu, inbertsio aldean, guri gustatuko litzaiguke indartzea sektore batzuk, aipatu dut etxebizitzarena. Espero dugu adibidez emantzipa programa indartzea eta gutxienez urte batez luzatu ahal izatea. Momentu honetan 31 urterekin amaitzen da, guk espero dugu beste urte baterako posible egin ahal izatea. Ze gehiago, oraindik ari gara negoziatzen eta uste dut fruituak emango dituela, baina arlo fiskalean oraindik hobekuntza batzuk daude hor pendiente, gehien bat inflazioari aurre egiteko, hortan zalantzarik ez. Gehio, esango nuke oraindik margena daukagula adibidez euskararen inguruko politikak hobetzeko. Pozik gaude lortu dugulako ez bakarrik egonkortzea, baizik eta igotzen joatea urtez urte pixka bat euskara bidearen aurrekontua, kontuan hartuta
PSNek aurreko legealdian zer esaten zuen, aurrekontu horretaz. Aurten €1.000.000 igotzea lortu da momentuz, eta orain emendakinen bitartez, espero dugu oraindik pizkatxo bat hobetzen jarraitzea. Gehien bat hori, gero hobetzeko ere, nire ustez, eta ez da kuantitatiboa, baina kualitatiboki garrantzitsua iruditzen zaigu, jendearen espektatiben kudeaketa. Zertaz ari naiz, Ogasun Kontseilaria atera zen prentsaurreko batean, esanez, inoizko espansiboenak zirela, altuenak, eta ez da guztiz egia. Igual, kopuru aldetik bai, baina kontuan hartzen badugu, lehen esan dudan bezala inflazioa, soldaten igoera, udalei eman behar zaien dirua, estatuari eman behar zaien dirua, eta bar, inbertsioei begira, antzeko geratzen da, eta orduan, arriskutsua iruditzen zaigu, jendeari nolabait, espektatiba faltsu batzuk pustea edo zabaltzea, nik uste dut horretan arduratsuagoak izan behar dugula. Gauza asko betu beharko lirateke, hauek ez dira, gure taldeak zerotik abiatuta, hutsetik abiatuta ingo lituzken proiektuak edo aurrekontuak, baina hori esan da, guke gabezia nagusiena topatzen dugu neurri estrukturalen faltan, eta badakigu horiek egun batetik bestera abiatzea ez dela erreza izaten, baina argi dago esate baterako eskubide sozialen arloan, eta momentu honetan bizi dugun egoera sozial eta ekonomikoan inoiz baino beharrezkoago izango da eta izan beharko luke neurri paliatibo ez harago, neurri estrukturalak mahai gainean jartzea, eta horrek esate baterako isla izan beharko luke, adineko personentzako residentziak gehienak bi kenduta pribatuak dira Nafarroan, horrek eskatuko luke ikuspegi publiko batetik jauzi bat ematea. Guk indar egin dugu horretan, esate baterako eguneko zentroak edo etxez-etxeko zerbitzuak, zerbitzu sozialen finanziazioan, baina ez da nahikoa, inondik inora ez da nahikoa. Eta osasungintzan ere, momentu honetan, eta pandemiaz geroztik bereziki bizi dugun egoeran, segurazki osasungintzan geuk egin duguna alegin hori, baino askoz ere gehiago beharko litzateke, margena handiagoa beharko litzateke, lehen arreta, eta hori da herritarrok bizi dugun lehenengo sarbidea osasun sisteman, lehen arreta benetan indartzeko jendarteak dituen beharren mailan. Gai librea, bai, hitz egin dut memoria demokratikoaren legeari buruz, asko hitz egin dugu azken aste eta egun hauetan parlamentu honetan horretaz, Madrilen onartu zen, duela pare bat aste, guk positibotzat jotzen dugu, lege berri hori, gehien bat estatuaren ikuspuntutik, egia da Nafarroan egiten ari ziren gauza asko orain hasiko direla estatuan egiten, eta noski positiboki jotzen dugu, gero Nafarroara ekarrita, iruditzen zaigu, interesgarria dela, gehien bat onartzen dituelako, 2015-etik egiten ari diren politika batzuk, eta gero abstenitu ginen bai senatuan, bai aurreko astean, hemen parlamentuan bozkatu zen mozio batean, iruditzen zaigulako motz gelditzen dela hainbat arlotan, adibidez, ez nahi luzatuko, baina 3-4 kontu bai aipatuko nituzke, adibidez, biktimen zerrenda bat proposatzen da, hori positiboa iruditzen zaigu, baina ez biktimarioena. Eta nik uste dut ere, gizarteak eskubidea daukala jakiteko nork agindu zuen zer eta nork egin zuen, eta badakigu honek ez lukela edukiko ondorio judizialik, oso zaila delako gaur egun haraino iristea, baina simbolikoki oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Gero epearekin oso kritikoak izan gara, 1923an gelditzen da, eta guztiok badakigu, estatuko eta ez bakarrik estatuko, beste terrorismo batzuen eragina iritsi dela duela gutxi arte, eta 1983an gelditzea adibidez, edo gelditzeak suposatzen du kanpoan ustea Mikel Zabalza bezalako kasuak, eta hori oso mingarria da guretzat eta onartezina. Eta gero ere aurreikusten da San Cristobal edo Ezkabako torlekua memoria toki izanen dela, Nafarroakoa, hori berri ona da, betidanik eskatu da, baina aldi berean da eskaera bat egiten dena funtsik gabe, hau da, diru laguntzi gabe. Duela 4-5 urte egindako txosten batean, 35 milioi euro behar ziren gotorleku hori konpontzeko, eta legean ez da ezer horretaz esaten, guretzat
estatuak onartu behar du konponketa hori Nafarroaren eskutan utzi baino lehen berari dagokiola. Bestela Nafarroak bere baliabideekin ordaindu beharko luke, ez? Eta ekarri nahi dut gogora zein den baketa bizikidetzako adibidez urteroko aurrekontua gutxi gora bera 2 milioi eurokoa. Orduan, aurrekontu horrekin ezinezkoa da, ez? Halako behar handi bat atenditzea. Eta nik uste dut oraindik garaiz gaudela, bai estatuko aurrekontuetan, aurtengoetan eta hurrengo urteetan ere, nolabait hau konpontzeko, ez? Nik aipatuko nuke, pasaden larun batean, Tuteran hor dago plataformak deitutako manifestazioa nola joan zen, ezta? Nire ustez, arrakastatsua izan zen, zonifikazioaren kontra eta Nafarroan euskarak ofizialtasun osoa behar duela aldarrikatzeko hainbat eta hainbat jende batu zen, eta horren kontrara, Tokero alkatea ikusi dugu euskarafobia gorenean hainbat adierazpen egiten benetan iraingarriak direnak euskaldunontzat eta edozein nafar herritarrentzat, ezta? Antza Tuterako udalean ekimen bat sartu du Navarra Sumak, Tokero alkatea buru. Hori nolabait gaitzesteko edo inposaketa deitzen duten horren kontra jotzeko eta Tutera eta euskara ezin ikusian baleude bezala hori irudikatzeko, ezta? Nire ustez ez bakarrik hizkuntza eskubideen ikuspegitik, baizik eta Nafar eta Nafarroako hizkuntza propioa den euskararen, euskara maite duenaren edo euskara baloratzen duenaren ikuspegitik benetan iraingarria da eta adierazten du, hauteskunde kanpaina honen bezperan batzuek non jarriko dituzten indarrak eta horren aurrean, iruditzen zait euskaldunok eta euskaltzaleok jarraitu behar dugula eta baita herriberan ere, euskara herriberako hizkuntza ere badelako, naiz eta atzerriko zerbait dela irudikatu nahi duten, jarraitu beharko dugula, hori ez bakarrik esanez, baizik eta erakutsiz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.